Ariketa honetan erretzen duten pertsonak aipatzen ditugu eta badugu pertsonen talde bat zeinaren barnean atsemaiten dugu zigarretak elektronikoak erretzen dituztenak eta zigarreta elektronikak erretzen dituzten pertsonen artean badira zigarreta klasikoak erretzen dituztenak. Beraz hemen ariketa hortan badugu proporzio nozioari buruzko ariketa bat. Beraz, eskema bat egiten aldugu egoera irudikatzeko. Hemen badut populazio nagusia, hotz hemen galdekatutako pertsonak. Barnean atsemaiten dut zigarreta elektronikoak erretzen dituztenak. Eta zigarretak elektronikoak erretzen dituzten pertsonen artean, badut azpi populazio bat, zigarreta klasikoak erretzen dituztenen azpi populazioa. Beraz, hemen bi proporzio ezagutzen ditut, beraz, galdetatutako pertsonen artean zigarretak elektronikoak erretzen dituztenen proportzioa, 15% dena, eta zigarreta elektronikoak erretzen dituztenen artean, zigarreta klasikoak erretzen dituztenen proportzioa ezagutzen dut, hotz hemen, 79. Eta galegiten digute hemen lehen galderan, bi motako zigarretak erretzen dituztenen proportzioa. Bi motako zigarretak erretzen dituztenak azpi populazio honetan atsematen ditut. Orduan lehen galderan, galdegiten digute, galdekatutako pertsonen artean, zigarreta klasikoak erretzen dituztenen proportzioa kalkulatzea. Orduan hemen, kurtsoan ikusi dugun proprietatea aplikatuko dugu, erraten duena, proportzio bat kalkulatu nahi dugularik, emandako bi proportzioak biderkatu behar direla. Orduan hemen galdegindako proportzioa kalkulatzeko egiten dut, 15%, beraz, zenbaki amartar gisaz dena 0,15, aldiz, 179, hotz hemen, 0,79. Eta bidarketa honek emaiten du, 0,1015, hau da, 10,10,15. Orduan eranen dugu, galdekatutako pertsonen 10,10,15 bi motako zigarretak erretzen dituztela. Ondoko galderan, galegiten digute kalkulatzea zenbat diren pertsona horiek. Orduan hemen badugu kalkulu klasiko bat egiteko, ezagutzen dugu hemen populazio nagusiaren maiztasuna, ezagutzen dugu bimotako zigarretak erretzen dituztenen proportzioa, orduan aski dugu bi kantate horiek haien artean biderkatzea. Orduan egiten dut hemen 1420 aldiz, azken galderan atsemandutan eunekoa, zenbaki amarta gisaz, hau da 0,1015, ematen duena 146,87. Orduan eranen dugu, galdekatutako pertsonen artean, 157 inguru, bimotako zigarretak erretzen dituztela.